Azaroaren 3an eguzki eklipse bat ikusiko da gure planetan. Eguzki eklipseak ez dira fenomeno arraroak eta eklipse eguzkiak urtero gertatzen dira eta behin baino gehiagotan. Baina azaroan 3ko eklipsea berezia, oso berezia izango da, ze bi motako eklipsea izango da. Izango da alde batetik eklipse anularra edo eraztun itxurakoa eta bestaldetik eklipse oso bat. Eklipseak izan daitezke mota desberdinetakoak. Izan daiteke eklipse oso bat. Eguzki eklipse osoa da fenomenorik ikusgarriena ikusteko. Ze orduan, ilargiak estaltzen du eguzkia guztiz eta zehazki. Ez gehiago, ez gutxiago. Eta orduan, ikusgai geratzen dira, bestela ikustezinak izaten dira beste eguzkian beste zatiak, adibidez koroa, oso ikusgarria dela ikusteko. Orduan, azaroaren 3an izango dugu eguzki eklipse oso bat, esan kontatu dugun bezala, eta eguzki anularra, edo eraztun itxurakoa. Así que bueno, eklipse hau berezia da, horregatik normalean eklipseak edo osoak edo anularrak izaten ditugu eta ez biak batea, ez. Bueno, hau gertatuko da Afrika erdialdean, esan dugu, 48 kilometrotako zonalde batean, ez? Hor ikusiko da bere eklipsea bere osotasunean. Baina Afrikatik urrundu gero eta urrutiago egon, eklipsea pues ja ez da berdina ikusiko, baizik eta partzial bezala ikusiko du. Eta horregatik bakarrik gure herrialdetan bakarrik ikusiko da 1/2 estaltzean. Orduan, hori oso zaila da ikustea begibistaz eta bueno, ez dugu espero, ez da espero ezarrez ikustea hemendikan.